hori badiz ere, herri musikan hain importantea den eskola bat. Askotan izan dugu, Ole Zarrak eta Gazteak eta Angoak, soinuko eskapotzen zitela, urtea. Horreko honetan, eskola bat, eta eskola bat. Ja, historia luze xamara duen eskola bat, Gazteizko folklore akademia, eta hor ikasinatzen nagusia gontzabide. Eta gero errepertori bat jakin badaki hori. Gazteiz eta inguruan bestetan eta bestelako espantzietan entzuten diren musika. Ete bigarren, Gazteizko akademiako ikasle lagun talde bat dugu, Gazteiztarrak gara, eta talde ikusten duzunez, anitza instrumentuetan, eta ez gara profesionalak. Gure nahia da musikarekin ondo pasatu, disfrutatu, eta dugunean gure lana zuei bezala erakutsi. Espero dugu guk eskainitakoa zuen gustuko izatea, eta mila esker etortzeagatik, bai? Bitartean ikusten duzuenez, talde honen barruan badaukagu ere txistu banda bat, hori bi txistu ez konposatua, Iñaki Palacios eta Mirari Jauregi, Atabala Dani Konpainon eta Silbotea, Miren del Rio, ni naiz.
Eta, bueno, 3 pieza egingo ditugu guztira, eta, bueno, lehenengoa Juan Ignacio Anzorenarena da, bueno, nire ustez, eta, bueno, Euskal Herriko txistulari ospetsuenetariko bat, ospetsuena ez bada. Eta, bueno, Antzola Anaiak du izena lehenengo pieza honek, eta, bueno, Antzola Anaiei men eginez idatzi zuen, 3 dira, lau zati izango ditu pieza honek. Eta zati bakoitza anai bakoitzari dagokionez, Felix izango da lehenengo partea eta lehenengo txistua izango da ahots nagusiena edo, gero Jose, bigarren txistua, Koldo Silbotea eta azkenik ja laugarren anaiari, Julian duena izena, eta Atabala izango da ahots nagusia. Eta, bueno, gustatzea espero dugu, a ber.
vamos a tocar otras dos obras que son de estilos muy diferentes. La primera es de Luis Aramburu y la segunda es de Alex Iribar. Bueno, Luis Aramburu es en cuanto a Álava, yo creo que es el que más relevancia, el más famoso de Vitoria, de Álava. Nació en el 1905, creo, ya nací y falleció hace 9 años, 99 creo. Y nada, pues el concierto más oído, por lo menos, es el concierto en re de Luis Aramburu, en re menor, o Brendañako Concertua. Y bueno, es un estilo más pausado, más tranquilo, por las tendencias que tuvo Luis Aramburu en cuanto a su educación. Sus padres eran músicos de toda la vida, y entonces, en cuanto a esa educación, pues también se va a notar el cambio también a Alex Iribar, que nada, es una obra más moderna, más movida, que seguro que no dais la diferencia. Y nada, vamos allá, vamos a interpretar el segundo movimiento del concierto en re y luego ya pasamos con Txantxetan de Alex Iribar. Txantxetan de Alex Iribar.
zer esan, ez? Ba, Lizarran jaio zen, hemen beriokat eta apuntauta, 19. mendean. Eta zergatik aukeratu dugu, ba, gaitero guztiontzat azkenean erreferente bat delako, garaiko gaita repertorio mugatua, nolabait ireki egin zuelako izugarri, bai kopuru aldetik, zein kalitate aldetik ere bai. Eta momentuan zeuden musika instrumento bandetara egokitu zuen gaita. Horrela, banerak, sotisak, balsak, jotak, rigodoiak eta sonatak idatzi zituen garaian, ez, berriz handia izan zelarik. Eta hauetako sonata bada, 13. Bueno, jarraian baltz bat. El último clásico izeneko baltz bat. Javier Rezarezek konposatutako baltza da. Bera Laguardiako gaitero bat da. Eta 2007ko gaitero egunean, ez dakit jakin guzu, baina urtero Laguardian gaitero egun ospatzen da. Eta bertan, iaz aurkeztu zuen berak konposatutako baltza hau beraitaren omenez, beraita Hilberriaren omenez. Hasiera batean gaita hau pentsatu zuen idaztea bi gaita eta metalekin jotzeko. Baina, gaita banda batentzat moldatu zuen beste gaitero arabar batek, Juantxu Gomezek. Eta, izenari dagokionez, ez, el último klasiko, omenaldi bat izan zen beraitari, bere ustez, geratzen ziren gaitero klasiko azkenetarikoa zelako. Hemen ba.
Eta azkenik arabar dantza bat, Jota de la Perra izenekoa. Jota hau Gezaltzan, Salinasen dantzatzen da, San Isidro gunean, oda maiatzaren 15ean, jaietan. Jota honek, Errioxar naiz Nafarroako herriberan aurki daitezken joten egitura antzerakoa du, eta izenari dagokionez izena bitxia du, baina ez omen dakite zehazki nondi datorren. Bueno, hoxe da, Jota de la Perra. Hemen esten osatzen dute, 2001an kaleratu egin zuten diskoa eta badira Cristina Solano trikitrilaria eta Amaia Oreja pandario jolea. Eta da nahasketa bat euskal tradizioaren, musika tradizionalaren nahasketa eta poparekin hori nahasketa bat egiten duten modukoa. Eta gustatzen zaizuen, zikari fandangoa eta harinari.
eta orain talde osoa amaitzeko bi kanta egingo ditugu. Eta hori, Hego Arabako dantzak, da Hego Arabar aldeko edo dantzen nahazketa. Eta gero ja harin bat, aldakor maldakor. Eta, bueno, igotzen diren bitartean, kale jiraren bat edo joko dugu. Bota.
amaitzeko ja, esan dizugun hori, esan dugun moduan harin bat amaitzeko, eta gero badaukazue beste talde bat, eta, hau gustatu baldin bazaizue, horrengokoa fijo. Bai, eta asko gehiago. Venga, mila esker etortzeagatik, eta ikusiko gara beste baten.